Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongetorriak beste egun batez, ur eta lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean Arraiozera joanen gara, eta bertan Indakoa baserrian Nerea Mortalena kontatuko digu nola sartu zen lehen sektorean, eta momentuan zer ekoizten duten Arraioztik Dantxarineara salto induko dugu ondoren, eta bertan Landiflorren Fermin Maritorrenarekin egonen gara, eta berak Landiflorren eskaintzen dituzten produktu desberdinak azalduko dizkigu, eta azkenean saioari amaiera emateko Josu Sarobe, Nafar Gobernuko albaiteruarekin egonen gara. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan lehenbiziko atalean Indakoa baserrian gaude, Arraiozen gaude, eta gurekin Nerea Mortalena dugu, eta Nerea, ja hemen bizi da Indakoan, bikotea berez sortu etxe hau du, baserri hau, eta Nerea hementxe zaudetez, pixko bat mendian, altura batean, naturan kontaktuan, eta pixko bat nahiko nuke pixko gogoratzea zuk, pixko bat nola erabaki zenuen, batipat zuk, lehen sektorean lotura gehiago izatea, ez? Pixo bat nola izan du da prozesua, badaki ere Intiaren bidez ez, lehen instalakuntzako ikastarorita dana ere induzula, eta beki zu kontatu pixo bat, nola izan duen ibilbidea. Bueno, pues ezkondu itzelaik edo betitik buruten izan dugun proiektu edo izan da, bai Nerea eta senarrana ez, Mikelena, eta pues ja 2020an erabakia hartu ginen, neginola lehendabiziko sektoreakin pues zuzeneko lotura hori izan, eta orduen ikastaroain eta abeltzain, gazta abeltzain bezala instalatu, eta bai. Orduan, hasi zen dena, bai. Hasi zen dena hori da. Hortarako, Indakoa baserriak ere, lehen sektorearekin lotura beti handik izan du. Pixkoa konta iguzu, zure bikotaren familiak ze lotura, zienda izan duen edo lehen sektorean? Lehenagotik, hemen betitik izan dire esnezko behiak, lehenbiziko berez, dirutxurri edo nagusia hortik heldu zen, gero aldaketa eman zen, haragizko behiak patu zuzten, baina ardiekin segitzen zuten betidanik. Ez, hartalde txiki beti izanik. Gauze da, 2020 urtean, berriz ere erabakia hartu ginen, eta orden erabaki ginen, eguneko egunean ardiekiko edo apostu egitea, orden behiak kendu behar izan dugu, eta hartaldea haunditu. Horrek suposatzen du behiak entzekin, hartaldea haunditzekin, pixkot, eraldaketa bat edo aldaketa bat instalakuntzatan edo ikuiluan edo... Bai, hoi da, berez ikuilu edo nabia edo behiendako prestatu ezagona aldatu behar izan dugu, bai egida urte hauetan lan indugule, ala hola, moldatuz edo, baina ganden urtetik aintzin aldaketak ingenion, eta nabia zuzenean destinetu edo ardiendako, bai. Orduan zure eta Garru eta Magarron lekukoa zuek hartu duzuela, ez? Bikote gazte batek, etorkizuna lehen sektoretik ere egin nahi duzuena, lotura honde izan nahi duzuena, eta momentuan orduan, hartalde kozkorra duzuela, ez? Hartalde handitu duzu, ez? Bai, lehenago 120 betburu edo izeten ziren, orai 300etara zigara hurbiltzen. Hoi den ikuste dut aldaketik handiena, ez? Eskatzen dakuten ere, baina bai gu konten. Bai, hori da orduan hartaldea handituta, eta badakigu ez, ardiak azkenean esnea emateko jamar dute. Bazkatu behar dire, ezagit alde hortatikan baliatzen zarete mendia eta ze belagaiak badituzu ere, nola egiten duzu pixko bat uztartu hori. Hoi da gure filosofia edo guk pentsatzen dugu ardie behar duela kanpoan bazkatu ez, belaietako belarrakin ez, eta orduen belaietaik
mendire ere botatzen dugu, egia da urte guztian edo izaten dugule tanda bat edo bastango, bueno, komunalean edo larrian, ez? Bai. Eta gero ere bai, pues hoixen, ez? Belaiak, larraia eta holaxen ibiltzen gara bai. Eta gero, bueno, pues ibiltzen dugu belaiak ere, pues bazkakiteko eta egia da, pues esnezko ardiek izenta behar zaie lagundu, ez? Eta orden, pues kompuesto bueno, espezifiko bat edo ematen diogu, hoi dena intia bitartez eta pues analizatzen dakutenak eta ahalik eta modu natural edo transgeniko gutien ibiltzen dugun konpostua da, eta, bueno, pues hoxen. Helburua ahalik eta esne gehien eta kalitatezkoena emateko, ez? Bai. Bueno, zuentzat orduan lehen sektorean diru-iturri garrantzitsuna esaten aldugu dela ardi esnea, ez? Oida. Jaizten duzuen esne hori, saltzea. Nora bideratzen duzuen, nora saltzen duzu esne hori? Bueno, industriara, enakasa hain zuzen ere, saltzen zaio eguneko egunean, eta oraintzen, bueno, momentuz hola gaude bai. Hori da. Orduan, bueno, ardiek ere esnea emateko ez dakite denboraldi batean haunitzez gehiago biltzen duzue, pixka bat joaten zarete ez dakit, biltzen edo zaila da sinkronizatzea pixka bat edo nola? Oide, bueno, pues, segun nola erditzak nola tokatzen diren, ez? Adibidez, asmentan beti esne gehiago ematen dute, hoi bai proteina eta grasa aldetik pues, gutixago izaten dute, orai aldi berian kantidadia ere ez da inaundie, baina grasa eta proteinak goititen du, eta gero, bueno, pues, jokatzen du hoi, ez? Adibidez, antxuek eta igual ardi gaizte horiek orai tokatzen da, erditzia, ez? Apirila, martxoa alde hortaik, eta orden gaten gara, pues, berriek sartuz, ez? Aurten sorte pixket txarra izan dugu, eta ez du izen sartzeko, baina, bueno, bertze urtetan hala izan da, ez? Berriek sartuz, eta beti ere, pues, uztai arte edo egoten gara deizten bai. Bueno, zuen hartalde horretan, badakigu ez ardiak, esnea emateko umatu barra dela, ez? Eta, bueno, orduan, esnea bilduta saltzeaz gain, zuentzat garrantzia handia ematen duzu ere bertako bildotxari, ez? Azkenean zuentzat beste diru iturri bada eta kalitatezko beste produktu bat, ez? Hoi da, gure helburu edo da, bueno, guk pentsatzen dugune da, kalitatezko produktoi lortzeko behar duela amakin egon, aman errapian duen esni hoiedan, eta hola lortzen dugule kalitatezko haragizko bildotxa bat, eta orden, pues hoixen ez, balio gehiago du, guretako, bildotxa horrek, eta pues, bertze diru iturri betez, da saltzeko orden. Bai. Zuek ere behar diren registroa, behar diren gaur egungo burokrazia hori dena ina duzue, eta azkenean zuek salmenta zuzena ere egiten duzu, ez? Erregistro guziek atratugu eta salmenta zuzena egiteko beharrezko normatiba guziek lehiantugu, orden edo zeinek guk salmenta zuzena egiten aldugu hori da. Bai, eta orduan ezakite nola izaten da prozesua pixka, jendea badaki noiz izaten dituzuen bildotxak, deitzen joaten da bera, edo... Bai, hoi da, normalean deitzen du, eta, lehenagotik ere kontaktuen jartzen da, ez, orden, galditen dako, ez, behar duela adibidez, badire batzuk, epe zehatz bateko bildotxak behartuela. Orden, saiatzen gara altxatzen, eta beti izaten dire, 10-12 kiloko tarteko bildotxak, eta gaten gara prestatzen, eta gero aukera ematen diot klientiai, ez, aber nola nahi duen, bada jendeak nahi duena osoan, bada jendeak nahi duela erdizke, eta bere gustetzen zaiona etxean pusketzea, bada jendeak zuzenean eskatzen aguna txilindroneko edo kostilletan pusketzea, eta hori dena, nik hiltegien eskatzen dut, eskaera bat inez, eta gero zuzenean prestatzen hautelaik hartu eta entregatu iten dugu, bai. Zortea da, hiltegi ere mendiko zor bilduzue, eta hori ere baloratzeko, ez? Bai, baloratzeko eta uniz baloratzeko, ez azkenan ere bai, baztan lehen sektoreai nahiko lotu dago, ez, badira inbertza beltzain, eta hiltegi horregotia guretako plus bet da, ez dugune zertaz iruñera ganbar, edo, ez, eta gu 5 minutotara dugu, bai bildotxak hiltzera gateko, eta bai bildotx hiloiek biltzeko, bai. Orduan beti ere latxa arrazarekin, bertako arrazarekin, eta ezagit pixko bat reproduzionea, etorkizunari begirazuk esan duzuna, ez? Hazien da ere behitu behar da zer heldu den, ezagit inseminazioarekin ibiltzen zareten, aria baditu zuen, hola, egiten duzue? Aurten haslanan sartu gara, haslana elkartean, eta aurten adibidez, izanen da lehendabiziko urtea inseminetiko tugunek, tanda bat, inseminetiko tugu, eta
ze hortaik gelditzen ez diren ardi hoiei, aldiz, ariek manen jogu monta natural edo deitzen zaiona. Ari hoiek berez ja kusiek dire edo genetikoki genomikoak edo erten duten hitz pollitoi edo hoietaik heldu dire, orden ora ikusko dugu, beti ere kusiz, ez? Nahi dugune da genetika hobetu eta espalimaden inseminazionetik arietaik, ari honak karriz, nahi dugune da mejoratu genetikoki eta sortzen diren bildotxo horiek, ez, guk reprodukziorako edo utziko dugun horiek, berez ere esne kantitate eta kalitate gehiagokoak izeteko, bai. Bai, ikusten da ez, nabaria da, behar lehen sektorea zaharkitzen ari dela, eta hor dugu zure adibide kontrako ez, zorionez ez, bazarete batzuk, gazte batzuk, sektorean sartu zaretenak, are gehiago garrantzitsuago emakumea agertzea hor ere, emakume asko badakigu hor dagoela, baserrietan, ikuiluetan lanean, baina ez dire agertzen ematen du ezkutuko paper bat egiten dute, lan handia egiten dute eta ez da nabarmentzen, da zure kasuan, postekoa da ez, nabarmentzea hor zaudela, gustukoa duzuela ofizio hau ere, eta hortan jarraitu nahi duzuela ez? Bai. Hombre, hau gustetan zaitzu edo gustetan zaitzu, ez da bertzeik. Ege da, gero eta tramite burokratiko gehiago badirela, papereo asuntoan gero eta papel gehiago eskatzen datutenak, baina, momentuz ilusioi edo dugu, eta hortan gaude. Beti ere kriston laguntzakin, ez? Osea, ez nago lani bakarrik, bai emakume papera hor dago, ege da, hor egoten naizela, baina hemen beti ere laguntze behar da, gainera, bi haur txikitugu, eta denetara ezin ailegatuz, ez? Eta, beharrik senarra, eta nire suegrua, eta gainontzeko aitetxita matxek, ze gu kuadran egoteko, gainontzekoak gobarra dire bi aurrekin, eta azkenan hau ekipo bat da, bai. Bai, eta jendeak ez dakite web horria baduzuen, edo pixkot informazio gehiago behitzeko, Indakoa, zuen produktua, zuen baserria, ez dakit pixkot kontaktuan jartzeko. Hoi da, badugu webgune bat ine, eta da irubebikoitz indakoa.com izenakin, eta gero bi telefonotugu eskuragarri, bat da neria, 6-6-2-4-6-6-8, eta bertze da Mikelena, 6-8-0-6-6-6 bat. Baina, hoi dena, bai web horrien, bai Instagramen, bai Facebooken harpatzen alda. Eta sare sozialak ere baliatzen ditu, ez, informazioa arazteko jendeari, azkenean, aldeko gauz oso onak baditu, tamaina erabili ezkero, ez? Bai, hoi da. Erramenta horiek hortarako daudez, informazioa helarazteko eta batez ere gaur egun, ez, gazten artean nahiko sartue dago, mugikorrakin bizitzia, eta, sare sozialetan presentzia izetea, nik uste dut garrantzitsua dela, eta alde gehiago, produktu bat saldu nahi bali maduzun, ez, bai. Oso egin ere, zoriondu hartu zuen erabakiaren gatik, eta jendea badaki ez, baztane kalitatezko produktu asko ekoizten direla, zuen kasuan Indakoan ere hor dire, ardi esnea, bildotxak ere, eta etorkizun batean zein edaki ez, nola, ze gauza gaigo izaten aldiren. Eskerrik asko eta zortea. Mil esker. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Arraiostikan dantxarineara etorri gara eta badakizu hemen Landiflor kokatzen dela. Gurekin Fermin Maritorena dugu eta nola ez, lore eta landare artean. Eta Fermin, balaxe da ez, badakigu orain sasoi garrantzitsua dela zuentzat. Eta orain sasoiko landareak ere, kanpoan jartzen direnak, eta azkenean ikusten da ez, jendea gainezka eta jende asko dabilela Landiflorren ez. Hori da, etor dadila, baina bai, txenta garaia, eta bai baratzeko gauzaikin, eta bai temporadako loria deitzen dena, eta gauz guztitik pixka mugitzen da, eta bai, lanian atope, bai. Bai, hasiko gara behar bada baratzearekin ez, aspalditxoia da, non jendeak garrantzia handia ematen dionez, bere barazkiak ekoizteari, etxe ondoan baserrian lursail baten baratzea izateari, eta zure gibelkaldean hor ikusten da ez, barazki asko, eskaera asko ere, zer da pixka bat eskaintzen duzuena Landiflorren? Bai, alditik aldira gehiago saltzen da, lehen zen eremu txiki batzunak egiten zuen baratzi ohitura, baina guain adibidez piso batian, tiesto batzun barrutan, ari da jendia tomatia, letxua, eozin gau baratzen, eta alditik aldira gehiago saltzen da.
Eta, bueno, betikoa, letxugak, eta gero dire piperrak, kalauzak, pues, bueno, gero tomate andana bat, 10 bat klase desberdinak, eta, bueno, gero neguan eta badire bertze gauzak, azak eta olako gauzak, eta, bueno, betiko baratzeko gauzak. Bai, hori da, eta baratzea egiteaz gain, azken aldian ere joera bada, uztartzen da baratzea, landare aromatikoak. Usaina eta botatzen duten, hauekin ez, justu gure antzinkaldean baditugu kuadrilla bat, pixka bat biak ongi uztartzen dira, ez? Bai, hori da. Bai erabiltzen dire gero sukaldaritzantzako, baina gero segun zein usaia eta dutenak, xomorruan dako eta usatzeko eta agitzen ongi heldu dire. Eta gehiena erabiltzen dena betikoak, lavanda eta olako gauzak, eta gero bai, sartzen ari dira ere gauz berriak, ok jugunak antzinean, mentak eta historiok, eta, bueno, agitz hauniz saltzen da, nastekatzeko, baratzeko gauzaikin. Bai, badakigu, bai frutarboletan, bai baratzetan, gero ez da plaga gehiago direla, insektoak direla, dozein, xomorro dela, eta, borrokatu behar da. Ez duguna izaten tratamentu kaltegar kimikorik bota, eta horretarako badire erremedio naturalak, borroka naturala, eta horre ikusten da ez, ikerketa asko dagoela, eta ondela berrik ere Intiako teknikari bat egin genuen elkarrizketa bat ere, eta jendea ere hortazu hartzen da ez. Hori da, bai, alditik aldira nik arratzen dutena zikinkeri gutxigo botatzen ari da, dena ekologikoa eta gotxioak da saltzen, bai hazi, bai erremedio, bai, eta gero gauza honiz lehendik hor dagozinak, guk ezkinitunak izautzen ere, modaz ateri zielkoz, baina etorri dire modara, baina badute bereen efektua. Eta, bai, jendia alditik aldira gehigo ikertzen ari da, gehigo ikasten du, eta gehigo saltzen da gauza hau, bai. Bai, garbi dagoena da, bai baratzean, bai lorontzietan, etxean jartzen diren lore, landare baratzeko produktu ezberdinetan zako, ezinbesteko dela lur bat ona izatea, eta askotan lur hori, berunek sortu behar dugu, ontzi edo potetan baldin bada, eta zuek Landifloren ere badakit, horretan aurreratuak edo azkeneko gauza badituzuela, pasatuko gara ikustera zer duzuen, ez? Hori da, bai, ekartzen da alik eta gauz berrienak, eta gero informazione bat eman jendiari, hori da gure lana, eta etortzen denak izanen du gu dakigun informazione guzie, eta gauz berriak aldiro ateitzen dire gauz berriak. Orduan, Fermin ikusi dugu ez, azkenean hemen baditugu lore eta landare pilo bat, baina horiek lur batean egon behar dire, eta zuek baduzue, berrikuntza bezala ez dakit, beti dandik igual aspalditxotik baduzu ere, baina produktu oso berexia turbarekin edo lurrarekin hasteko ez? Bai, hori da. Deitzen da humus de lombriz, da xixari kakarraten dena, eta, badu 56% naturala eta hori, eta ibiltzen da hori kultibo ekologikoan eta dena, eta da lur bat bestiakin nasi, ez duzu bertze xori ongarririkan eta deus bihar, zertaz turba gero pixkat sekatzen delik eta turba guztiek behar dute, galtzen dute propiedadik eta behar dute xori gorotza, eta azken finean horire gasto bada. Eta, hau da naturala, eta balidu bai baratzeko, bai lorian dako, eta hau paratuzkero erdizka, ez duzu bertze xori ongarri biharrikan. Eta, gero ezetasunare mantentzen du agitzongi, gaur den egunin dugun uru eskasiaikin dela gauz bat ikusi biharra, eta nik uste hemendik aurrera gehiago, eta, nik ikusten dut, igual prezilun hastian garesti ematen du, baina kontu guztiek ateri, eta nik uste dut rentablia dela produktu hau. Bai, zuen kasuan 10 litroko zakua duzu ez, ezagik zako handiagoak saltzen dituzuen ere edo? Bai, 25 litrokoak ere, baina, hau da, hau nitzara ematen dute, igual piso batian badu batek jardinera txiki bat eta 4 tomate, 5 tomate edo, lotxuga batzuk egiteko, eramaten dute piso txikia du eta propiedade handia ditu. Eta gero urare gutxigo gastatzen dute, eta horreta saltzen da honitz, alditik aldira gehiago. Eta badira hainbertze lur klaset hori, baina ez dakit, ikusten dena da, gustatzen zai lur hau, eta ona da, eta gero manteintzeko ezetasunak eta horire, du difentzia bertziakin. Tinko gua bazala da. Bai.
Bueno, hemen ikusten dugu ja dana prest duzula, ez? Hemen ikusten dugu, ez? Zentro bat egiteko behar diren landariak edo loreak hor dituzu ere, pixo bat prestatuko zu, ez? Pixo bat azkenean nola egiten den. Bai, prestatuko dugu lau bost lorekin, hau kokon hori da, belarra deitzen diotena, eta bueno, hau adibidez badire lurrin paratzeko, baina, bueno, da sentzilua eta hau zintzilikatzekoa da. Eta gero, loriok paratu eta ikusiko duzu zintzilikare paratutare, gero buelta ematen alda, eta bueno, diseinua aldatu egiten da. Lehenbizin antzinen gero gibel izango da. Eta bueno, bai, da deus ere, simplemente pixkat kanbitzeko betiko lore eta betiko horrekin, eta paratoko txugu 3 lore klase bai berbenak eta bai surfiniak zintzilikatzen direnak, eta gero lore urdin hau modan dago, lobelia da, eta hau garbitzen baduzu, dena lore txikietxu, maiz garbitzen baduzu, agontzen du kriston pila, eta gero moztu, eta heldun urtean ere, kuidatzen bada, klaro, dena bazala, heldun urtean ere lore berak bali daizu, adibidez surfiniak eta ja neguan hori kendu bartxutzu, baina unek bali du, eta gero antzinen paratoko duguna da berbena eta haure gauz bera, haure moztu neguan eta pixkot ongi altxatu, eta heldun urteko balidun landaria da. Pixko bat aldatzeko beti itxentxugun geranioak eta hori. Bai, bueno, ikusiko dugu nola prestatzen duzun zentroa. Bale, bueno, nastekatuko dugu, unek 150 du lur berezi honek, ikusten zu desberdina da bertze turba normal batetik, da lurra, eta honek ez du bertze errandugun bezala beste deus ere biharra abonorikan, agontzen du sasoi bat problemikan gabe, beste abonorikan gabe, eta hortan bertan diro gutxiko gastatzen duzu, adibidez xori ongarriak, bai likiduak, bai soliduak, granuak balidu diro bat, eta bueno, hori dena ahorratzen duzu, eta bueno, hau 150 nastuzkero ikusten da nola aldatzen den lurrak turba normal bat hau, eta ikusten duzu nola aldatzen duen testura. Eta nabaitzen da ja bertzen tinkotasun bat. Eta gero ukituzkero nabaitzen da ere hau zakar samarra dugu, okere dire eginak dena gauz trituratu gintu hori, baina unek badu beste testura bat, eta gero badu beste kalidade bat. Normalian hemen paratu beharko zeke azpilean, balimazeke tiesto normal bat, lurrezkoa edo kristal edo zin beharko zeke azpilean paratu drenajean dako zerbait ere, o harri batzuek edo teil mutur batzuek edo zerbait ere, baina koko honek, hau pasatzen zaio ura problemi gabe eta honek ez dut deus bihar. Bueno, hau, pixko bat aldatzeko betiko geraniok edo betiko surfiniak edo, beti erraten dute behar dena luziena behar duzula lehenbiziko paratu. Honetan, berbena dugu luziena, haure erorinen da, beti eskin batian paratu behar da. Gero, hemen ditugu surfiniak, betiko surfiniak, bai xurila, bai morea, okere eroitzen dire, okere patu behar dire eskinen. Zertaz, erdian paratuzkero, hartuko zuteke leku bat, ez dena bere lekua. Azken finean geldituko zireke ongi zintzilikatuko. Gero unek urpixko bat, eta zematez maizgo garbitu loria, idortzen den lori hori eta denak endu, orduen eta lore gehiago izaten da landaretan. Hau nitzek usten dute idorrak hor, baino ez. Hobedu kendu garbitu lan bada, adibidez surfiniak lan handia ezaten du, eta bestiok ere bai, lobeliak ere arron lore txikia du, baina gero beti segitzen du urdina, urdina. Hemen gero, hau niztan, hau adibidez, hemen kasu honetan ez dugu luzegia. Baina hau erditik moztu, ezetasun pixko batekin hartzen du doble indar landariak. Ez da problemikan hau erditik moztutare. Kasu honetan, ontzilak ez duzu sakonera nahikoa, egiten alda problemik gabe. Baina, kasu honetan inen dugu olola, baina hori nabal batekin moztu, eta gero beste gauz bat, ez dakit nik ikasi dutena eta lore batzuk nire bizian paratu ditut, ez dela egundaino sobera tinkatu behar lurra. Lurrak bere pisuekin hartu behar dula, tinkatu behar dula, eta gero bustitzikin berak hartzen du bere lekua, ez? Bere lekua, bai, hori da, bere lekua, eta
Itxura dugu estela, zanpatu eta zanpatu. Bai, hori zanpatu egiten duzu, pues ematen bali mazunuke lur gogor bat. Bai. Ez dakit. Sentzilua, desberdina, eta, bueno, ez dakit. Aski polita. Nik uste koloriak, Bai. eta gero ok lobeliak eta berbena, ok helduen urtien garbituzkero, moztuzkero, problemik gabe, beste bilok aldatu beharko zireke. Eta beste zerbait paratu. Bai. Gero zintzilikatu, Bai. Gaur egunean ezkenean, zintzilikatze horrekin, bueno, lekuz aldatzen aldugu, zuk esan duzun bezala, buelta eman, nik uste, eta itxura aldatu. itxura aldatzen da. Bueno, klasu honetan ez dugu nahiko sendorra lekua, baina, bueno, horrek bere haize pixko batekin ere pixko bat hori egiten da, ez dakit. Bai. Dire, gauz berri batzuek, pues ez dakit. Hau niztan ez duguna jakiten eta hor dagozinak erraxak egiteko. Bai. Bueno, jarraituko duko Landiflorreko bisitatxo honekin, gauza batzuk ikusiaz. Ikusten dugu Ferminez, azkenean, bai baratzen adibidez, landare honak izan ezkero, lur honak izan da ere, esku hona izan ezkero, beti ere lagungarri dela erramintak, gaur egunean erramintek lan asko errezten dute, eta kasu honetan Landiflorren ere zuek baduzu eskaintza zabala, Bueno, bai, erremintak ere da, pues, ez dakit, kotxe hon bat, errepide kilometro hon izan emazu, kotxe hon batekin beti hobeki joak izara, pues, lanean ere, pues, betire erreminta hon batekin hobekinen dituzu gauzak, eta erraxugo, bai. Bai, erremintan kasuan, gaur egunean aldatu da, aldatu da asko nahi dut esan, hobetu dute diseinuak, kiderrak igual luzeagoak, materialak arinagoak, bai aldatu dela, pixka bat, Hori da, materialak arron arina dire, onak dire, eta gero hori, kirtenak ere nahiko luzeguak eta lana erraisteko, eta, bueno, lana erraistuzkero betire gauzak nik uste hobeki ataitzen dire, hori da. Bai. Ongi, badakigu erramintak ere bertan erosten alditugula, eta, bueno, kanpoko landare loreaz eta, bueno, gain, barreneko gauza landare asko behituzue, ikusiko dugu, zer duzue. Hori da, venga. Kanpoko landaretaz gain, Fermin, barrukoak, badakigu jendia askori gustatzen zaizkiola etxe barrenin, landare politak eta ongi zainduak izatea, eta zuek ere aukera zabala, Bai, bada desberdinak, badira unitz, eta, bueno, bai, komendioak erraxa dire eramiken barrenko loreak, gehien bat urakin kontu zibil behar du, bai neguan, bai udan ur gexego bihartea, baina neguan arron guti behar dute, eta gero jokapena. Da, jokapena, segun, adibidez, neguan zuk paratzen baduzu radiadore baten onduan, landari horrek azken finean ez du emanen, bere biharduna eman. Eta gero uda aldera, ona ere da, bero barrenean balin bada arron berua, pues, ateri kanpora, beti babespean, eta igundaino ez zaiola iguzkiak direkto eman. Zuzenean ez zaiola eman, beti babes baten azpian. Eta, bueno, kanpora ateitzi ere barrenkoak noizpenka, adibidez udan, neguan ez zeke atei bar, baina behar dut elkotz gutxienez 18 bat graduko temperatura, baina udan berotzen dulik haunitz, kanpora problemik gabe, babespean, beti babespean. Bai, eta, bueno, urakin aski ez da izaten, bai kanpoko eta bai barruko landareak azkenean behar dute, jan, ura ez da nahikoa, eta horretarako zuek ere, ongarri edo fertilizante likidoak adibidez badituzu ere, Bai, hori da. Likidua beti erraten dute erraxago asimilatzen dula landare batek, eta, bueno, badire mota pila bat, baduzu landare barrendakoa, baduzu zitrikoantzat, baduzu geraniontzat, bueno, badire 10.000 klase errateko modun, guk hemen baitu 10 bat, eta gero ura, alba balin bada, beti eman martzaio azpitikan. Jardinera batin balin baduzu, azpitikan ura. Hartzala berak behar duna, ez gainetik. Horrek erraten du, pues, egosten dula landaria, sobera edo busteldu, segun, sobera ematen badizu busteldu. Eta beti zainetik berak ateitzen du, hartzen du behar duna. Bai. Pues ez dakit, gomendio sentziluak dire, eta gero beste gauz bada, lori ematen baldin modun landaria baldin bada, horrek beti, bai negu, bai uda, behar du iguzki, osea, erran nahi dut, klaridade handi baten hurbilian, hori da.
eta zoritxarrez, bueno, nahiz eta ongi zaindu, kanpotik etortzen aldire eritasun desberdinak edo, eta bueno, horren aurre egiteko horreri ere ikusiko dugu zer duzuen. Bale. Badakigu ez, azkenan ez, bai baratze eta etxeko landaretan da, beti ere etortzen dire, nahi ez ditugun, insektuak direla, plaga desberdinak, zorriak, eta azkenean gaita bada ez, geranioan bera igual ikusten dugu zulatzen dutela enborra eta idortzen dire, horren zuek ere pixka bat, baduzu erremedioa ez, olako eritasunei aurre egiteko ez. Hori da, bai, erremedio biharte izan, zerta alditik aldira gauz gehiagoa gidea agertzen, eta ni erraten dut, ezakit, gehien bat atakatzen dulik planta bateri zer bat, xorriak adibidez, hori arasua ez da heldu landariana, hori arasua da lurrian badela zerbait ere, o ez du nahiko indar, edo sobera ura du, edo bertze zerbait izaten alda. Mino, karo, hori jendiak ez dakienez, etortzen da erremedioen bila, eta batzu erremedioak normalak, eta gero eguntik egunera bada gehiago ekologikoa. Eta, ez dute besti gaina indar, baina, azken finean ez dute bestiek bazala zikintzen ere, eta, batzugu biletik, jendiak berak hartzala nahi duena, eta, horreri buruz ere ematen txugu pixko bat badakiguna erraten dugu, eta gero beurek erabak izatela zein hartu. Bai, eta beti ere landareak askotan baratzerako, etxerako ja guk ondituak erosten ditugu, baina bada jendea ez, gustatzen zaiona haziak, ez? Zuek ere Landiflorren hazi mota desberdinak badituzu, ez? Bai, hazia bada, ez dakit, igual klase bat eta bestiak 150 bat klase desberdin, eta bai lore eta bai baratzeko landaria, baina jende haunitz, berari gustatzen zaio lurra erosi, hortako lur berezi bada, behar du ondarra haunitz, eta gero potxo txiki horietik erosi, eta hazi hori berak ikustia nola sortzen, gauz bat interesantia da, eta hiriko jendia etortzen denak, rekomendatzen digu, 4 gauz erran nolso egin, eta jende haunitzek erosten du, saltzen da izugarria, haziak, potxo txiki batzu dire, sobre txiki batzuk, eta jendia gustura, eta 4 gauz erratzen digu gutxi beti nola inbar den, eta gero igual etortzen zkaitzu ez zaiola ateri, bino, horre adibidez, hazia bota eta justuan lur fin batekin eskua pasatu gainen eta nahikoa da. Baina batzuk, hori, erratxeko modun metro erdi bat sartu dute, eta, hori ez da, hori ez zaio jaioko. Hola, erratzen dizu zein bartzuten, eta, ikasten da. Denak egunero zerbait ikasten dugu. Eta hemen ere ekologikoak geroz da indar gehiago hartzen, ez? Bai, ekologikoak geroz da gehiago, eta, pixko bat prezio alto segu du, bino nik uste merezi du pena, eta alditik aldira jende gehiago ekologikoa eramaten du, bai haziak, bai gero hori erremedioak, bai. Gotxi joaki da gauz hori, normal den bazala gainera. Bai, ikusi duzu, azkenean, Landiflorren denetarik aurki daiteke, garrantzitsua da produktu kalitatezkoak izatea, eta gero ere oso garrantzitsua Fermin bezalako profesionalak, edo zen galdera zalantza izanez gero, aski ongi argitzen dute. Eta, Fermin, zuri beste behin eskerrak emanez, azalpen guzti hauek emategatik. Eta, badakigu jende asko dabilela, jarrai dezala horrela seinale hona bai da. Bai, mila esker zueri, eta, etor daidea guk ere badakigun pixarra irautziko digu, eta hortako gaude, mila esker. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.